Pasaden urtean, eta duela 2 urte, 3, 4, eta inkluso 5 urte esango nuke, hemen gaudenok, hor, zuen artean, eserita geunden. Aurten aldiz, hemen zuen aurrean gaude, eta hori tokatu zaigu. Miren Laborda, Arantza González, Elena Artano eta Ana Mendizabal hizkuntza normalkuntza arduradunak dira. Eta ikastetxe, ikastola, instituto eta leku desberdinetan daude. Elena Artano, Andoingo Lasaie Berrospe ikastetxekoa da. Ana Mendizabal, Barakaldoko Gurutxeta institutoan. Arantza González, Arabako ikastolen elkarteko hizkuntz proiektu eta normalkuntzako aholkularia, eta Miren Laborda, Bergarako San Martin lehen hezkuntzako eskola. Mirenen eskola, Arantzaren ikastola, Elenaren ikastetxea eta Anaren institutoa aspalditik sartu ziren Ulibarri programan. Eta hemen daukagu beraien eguneroko praktika, esperientzia eta estrategiak zuekin konpartitzeko. Argi dago, hizkuntza normalkuntza proiektuetan zuek funtsezko osagaiak pertsonak saretela. Orain esango dut hitzaldi guztietan esaten dena. Saiatuko garela 11:30 bukatzen, eta nahiko genuke zuek 15 minutu tarte bat edo izan. Zertarako, galderak egiteko eta zuen ekarpenak egiteko. Hemen 4 hizkuntza normalkuntza arduradun teknikari daukagu, 4 esperientzia, bestaldean 70 piku. Beraz, saioari hasiera emateko, lehenengo galdera, lehenengo blokea hartuko dugu. Eta lehenengo blokea da, mesedez aurkeztu zuen ikastetxea eta deskribatu zer nolako ikastetxea den, zein den egoera soziolinguistikoa, zenbat eredu daukazue, nola bizi izan den Ulibarri proiektua eta batez ere ze aldaketa izan den zuen ikastetxean azken 15 urte hauetan.